Bizore fotovoltaikoaren aurkezpena. Inoiz galdetu aldiozu zure buruari zenbat energia sortu daitekeen zure eraikinaren estalkian? Gasteizen instalazio fotovoltaiko bat egiteko potentzial handia duten 100 estalki daude, eta asko erabili gabe daude. Gasteizko eraldaketa komunitariorako bulegotik tresna simple bat martxan jarri dugu. Hiriko estalki guztien potentziala ezagutu aldezazun. Gasteizko bizore fotovoltaikoa erabat doakoa den tresna digital bat da, eta zure eraikinaren estalkian zenbat eguzki energia sortu dezakezun jakiteko aukera ematen dizu. Hau erabiltzea oso erraza da. Bizorean sartu, zure helbidea bilatu, eta zenbat panel sartzen diren, instalazioak zenbat kostatuko lukeen, eta urtean zenbat aurreztu dezakezun ikusi ahal izango duzu. Eguzkia energiara hurbiltzeko modu erraza eta bizuala da, eta energia komunitatearen proiektu bati ekiteko aukera ematen du. Bizoreak ematen dituen datuak estimazio bat direla kontuan hartzea garrantzitsua da. Instalazioaren bideragarritasun tekniko eta ekonomikoa lortzeko, estalkiaren azterketa espezifikoa egin beharko da. Eraldaketa komunitariorako bulegoaren webgunearen bidez, bizorera sartzea oso erraza da. Sartu gure webgunean, vitoriagasteizgidoiaotc.org. Goiko barran, hautatu baliabideak atala eta bertan hautatu bizore fotovoltaikoa aukera. Aukera hori hautatuz, zuzenean bizorera sartuko zara. Behin bizorean egonda, bizorearen tresna guztiak nola erabiltzen diren ikasteko tutorial labur bat egin ahal izango duzu. Eskaintzen diren datu guztiak hobeto ulertu ahal izateko. Horretarako, tur izeneko botoia sakatu behar duzu eta urratsak jarraitu. Zure estalkia edo hiriko beste edozein estalki bat bilatu ahal izateko, mapatik zehar mugitu zaitezke edo goikaldean ezkerraldean dagoen barran aztertu nahi duzun estalkiaren helbidea jarri dezakezu. Horrela zuzenean, estalki horren datuetara sartu ahal izango zara. Estalkia aukeratuz, hainbat datu ikusi ahal izango dituzu. Instalatu ahal den panel kopuru maksimoa edo optimoa, egin beharreko inbertsioa, autosufizientzia energetikoaren maila, urteko aurrezkia edo ingurumen inpaktua. Ikusi dezakezun bezala, oso erraza da zure estalkiaren datuak eskuratzea. Bizorearen bidez, zure estalkiak eguzki potentzial ona duela ikusten baduzu, hurrengo urratsa energia komunitate proiektu bat martxan jartzea da. Gasteizko eraldaketa komunitariorako bulegoarekin, harremanetan jarri ahal zara zalantzak argitzeko, komunitate energetiko bat sortzen laguntzeko, edo eskuragarri dauden laguntzei buruzko informazioa jasotzeko. Bizoreak lehen urratsa ematen laguntzen du, baina garrantzitsuena, ekimena eta aldaketaren partea izateko gogoa izatea da. Hasi zaitez zure energia sortzen. Sartu orain Gasteizko eguzki bizorean eta ezagutu zein den zure estalkiaren potentziala. Sartu zaitez gure webgunean vitoriagasteizgidoiaotc.org eta egin bat aldaketarekin.